Kaixo dantzariok, zer moduz? Bueno, ikusi duzuen bezala, prestatu dut. Orri handi bat, margotzeko. Eta hartu ditut margoak. Margo ezberdinak, nahi dituzuenak. Prestatu, bale? Eta dauki hor eskura. Bueno, gaur hasiko gea egiten, jolas bat. Seguro denok dakizuela ze jolas da. Estatuaren jolasa. Eta zer egiten da estatuaren jolasean? Ba, musika dagonen dantza egiten da, eta ez dagonen musika, estatua bat bihurtzen gea. Baina zein gea mugitu? Bale? Jarriko den musika, eta hasiko gea. Venga, txepurdile.
Oso ondo, eta orain, beste jolas bat egingo dugu. Izango da, prestatu dugun horri ondi honekin eta gure margoekin, bale? Eta orduan, jarriko dugu musika jarriko dut, eta izango da, estatuaren jolasa bezala, baina musika gelditzen denean, margotu ingo dugu. Orduan, musika dagoenean, dantza egingo dugu, eta gelditzen denean musika, jongo gara margoen bila, hartuko ditugu margoak, eta hasiko gara margotzen nahi duguna. Bale? Marrazki librea egingo dugu. Eta jarriko dut musikatxo bat. Hauxe jarriko dut. Prestatu margoak. Eta stop, margotzera. Eta jarraituko dugu dantzatzen. Mendian satorra basantzan zeruan edan abela zago bazuloan botan atza eta gutan. Eta margotzera berriro. Apatue, dantzara. Zuaitzatetik gata motza
beste kolore bat. Baina behar, eta handigoa. Eta antzatera berriro. Ezan zela jendurastu aurkitu, hilean beraztitza, ezan jazabalik dastan, egun sentiko intza, errekezu hartzei lore. Eta berriro marrokotuko dugu beste pizkatxo bat. Egingo dugu. Urdinarekin. Eta beste urdinarekin. Beste honekin. Eta tizak. Eta bukatuko dugu. Ilena solitza, bakarra daukagu eta, dantzatu bizitza. Bakarra daukagu eta, dantzatu bizitza. Oso ondo artistako herria. Erakutsiko dizuet, nire martzia. Ikusten dan. Niri hau atera zait. Baina, bueno, bakoitzak bere marrazkia ingo zon. Espero dut ondo pasatu izana eta hurrengora arte besarkada handi bat eta jarraitu dantzan. Agur denoi!